Buruketa irakurriko dut. Ospitale bateko traumatologiako atalak sistema berri bat ezarri behar du epe laburrean itxarote zerrendak murrizteko. Aurre ikusten da, hemendik aurrera, PT funtzioak, hemen daukazue PT funtzioa, funtzio guzti hau da, zatika definitutako funtzioa, adieraziko duela T hilabeteetan une batean itxarote zerrendan egon gabe, ebakuntza egingo zaien pazienten ehunekoa. Beraz, T denbora da, hilabeteetan, eta PT da itxarote zerrendan dauden edo egon ez diren pazienten ehunekoa. Orduan, galdera, azkenengo galdera. Idatziko dut. Denbora asko pasatutakoan, zer ehuneko izango da? Zer ehuneko izango da? Bueno, orduan, hemen dago klabea. Denbora asko pasatutakoan. Zer da egin behar duguna? Kalkulatu behar dugu PT funtzioaren balioa T hori infinitora doanean. Denbora asko pasatutakoan hemen dago klabea. Hau da klabea, jakiteko zer egin behar dugun. Egin behar duguna da limitearen kalkulua. PT funtzioaren limitearen kalkulua T hori infinitora doanean. Oso handia egiten danean, bai? Ze denbora asko pasatutakoan esan gure dau T oso handia egiten danean. Orduan, izango da PT funtzioaren limitea T infinitora doanean. Hau da, orain arte gure aldagaia X izan dana, orain da T. Hori aldaketa horrek ez dauka eraginik. Orduan, limite hau kalkulatzeko PT funtzioaren ordez hemen ze ekuazio jarriko dut? Lehenengoa edo bigarrena? Begira, lehenengoa definituta dago T 0 eta 10 artean dagoenean. Eta bigarrena definituta dago T 10 baino handiagoa denean. Orduan, T infinitora eramaten ari gara, argi dago hemen jarri behar dugun ekuazioa bigarrena izan behar dela. Orduan, idatziko dugu limite T infinitora doanean, eta PT jarri ordez jarriko dugu bere bigarren ekuazioa. 38T ken 100 zati 0,4 T. Eta, bueno, kasu honetan zer daukagu? Kasu honetan dekoguna da funtzioa razional bat eta T infinitora. Orduan, zer da egin behar duguna? Bueno, mailak aztertu. Goiko zenbatzailearen maila zein da? Bat. Hemen bat dagoelako. Eta izendatzailearen maila ere bat. Beraz, egin behar duguna da koefizienten arteko zatiketa. 38 zati 0,4. Kalkulagailuarekin egiten badozue, honen emaitza izango da 85. Hau da, ehuneko 85. Denbora asko pasatutakoan zer ehuneko izango da? Ehuneko 85.